Esan bezala, gaur ospakizunetarako gaude eta hain dudan menua dena tartak izango dira. Hiru tarta, bueno, bi tarta ingo ditugu eta gero hor sorpresa txiki bat daukat zuentzako. Ja, gustatzen zaizu, baina hori bukaerako itziko du. Lehenengo ingo duguna da, espinaka, txerri tomate eta tofu tarta bat ingo du. Nik Itziarrekin hitz egin nuen, da berai esan zian, ba, gustatzen zaizula osasuntxu eta holan jatea. Eta, ba, nik, mira, liburu atetik atara nuen, ba, pixkat aldaketa batzuk indizkiot, baina errezeta hau, nik uste gainera bizikletan joaten garenean eta, ba, bueno, gero bilduta, ero tartak eta ondo etortzen dira, ba, hartu bilduta eta gainean edamateko, bueltaske bat ematen goazenean. Eta esan nuen, ba, errezeta bengu eta berzegu iruditzen zaion. Eta gaina oso erraza da, ez dauka inungo misterioi. Ingo duguna da, aurrena oinarri moduan masa bat ingo du, hemen irin integrala duka, 400 gramo, gero ura, oliba olioa eta gatz pixkat. Dena nahastuko ditugu, 5 minutu utziko du hor pausatzen, eta gero lusatu, eta barruan sartuko ditugu, ba, betegarri izango da, kipula batzu jarriko ditugu azenarioak inda erregozten, gero espinaka botako izkigu, tofua desegin ingo du bizat eskuekin, eta baratxuri atal batzuekin, eta dana ondo erregozi pixkat, ez da askorik in behar. Eta gero labean egon behar duenez, 15-20 minutu, azkarra egiten den tarta bat dau, 15-20 minutu labean utziko du 220 gradutara, eta listo. Ondo, errez. Bai, errez, eh? Errez, ez? Bale. Horako errezetan berretu. Errezak, merkiak, ikuste duzu hemen dauzkagun osagaietatik ben niko, hemen dik, razio desente atarako ditugu, eta nik uste tarta merke bat izango. Orduan, hemen, zulotxo baten erdian, da gatzak egiten diozu, gutxo behar 10 gramero gatza dauzkau, eta gero, dena, gatza hori guztia, eh? Dena, horre pixatuta dukat, gatz guztia bota, bolta, bolkete, bildur gabe. Gatza berra gaina bizikletan egitzen. Botatzen ditugu gatzak. Nik gutxi jaten dut baina. Bai? Bai. Gatza kendin duzu gatza? Ez, oraindik ez baina. Bai, gutxi botatzen duzu. Neurrian gatza ez da gasi geratuko, eh? Baina, kendin duzu gatza, eh? Bueno, hemen digutzire igual kenduko diate eta jau itzen joteko. Bai. Ez da txarra, oitura txarra. Gero hori bai, gero txarrena da, kanpora juten basara jatera tokin batera, danak hasi hilu itu. Ja, hori bai, hori gira. Ura hasieran ez bota den, igual bota erdia, eta ero jun nazten da beharra la jungo gara gaitzen, gehiago, bale? Bueno, Kalapi elkartea, Donostiko elkarte bat, ez, Donosti zaudete, eta zer da, txirrindula, baina iriko txirrindulari iriko elkarte bat. Hori da, hori da. Zuek ze bultzatzen duzu ero albizkat? Bueno, ba, egunekotasunean, Inkarrio bidea ba, beste ekin alderatuta, ekotzia eta erabili ordez, ba, bizikletaz junal izatea leku guztietara, bultzatzea, jendeak ba, hori ezagututa erabiltzea. Bai. Eta gero ba, instituzioek ba, ba, jar dezaten beharrezko espigiturak ba, hori gauzatzeko. Bai, ba, bide gorriak eta olako gauzak, ez? Hori da. Ba, nik uste dut hori pixkanaka aidiela, ero zer, oso pixkanaka dijo aitzer. Bueno, depende segun zerekin konparetzen duzu, Donostia, ja. Ba, igual beste herri batzukin alderatuta, badu sare bat bizikleta ziltzeko, baina gero gehia da, ba, jartzeaz aparte, egin behar da mantenidu, oza... Claro. Apurtzen duaz, ba, errepidea bezala, eta, bueno... Bai, zein duen behar direla, eta ero mantenua daukatela. Mantenua, gero badira bideak gurutzatzen direnak oinezkoekin, eta, bueno, pues, puntu beltza dia, eta beti hobekuntzako irodekizunak egin daitezke, inkluso zabalera bera. Ba, ona datozenean eruparrak, ba, pixkat, harritzen dia, ikustean ze estu diren... Hemengo bide gorriak? Bai. Zer... Bai, egia da askotan, bo, nik, gertatzen, bintzat, Durango nik ere ohitura badukatu umeekin bizikletan joateko, eta nire semezarrenak mugikortasuna zauzka eta daukat triziklo bat, triziklo handi bat. Eta bera doanean, justo kabitzen da karriletik, eh? Orduan bestaldetik, etortzen bada beste bizikletak umearen karroa atzean daukala ero, atera egin behar da pixka biletik, eh? Bai, hori da kontua. Ba, Europan da... Belgikako batzuk etorri zen noain gutxi bizitan, da esaten ziute, baino honekin, honek ez du laguntzen gizarte harremanetako, zen eurek ba, lagunakin doaz hitz egiten, eta bai. Orduan, karo, ba, zintzara jun... Ah, parean bat abestean bai, ekin parean bai. Zintzara jun, ez, hemen banaka jumarra, bai, bai, bai. Hemen banaka jumarra, bat abestean ez. Hemen binaka juteana ezinezkoa da. Zomoz da hori, pixat, bueno, diguna igual. Bai. A ber, igual irin pixka gaixo gotako diot. Eta jungo gara ikusten har. Inbar da, eskuetatik askatu inbar zaizu. Eta nahi bauzuk ero, bire, ingo duena da.
hola kenduko dizut, eta orain, atera bola, udorra. Kampora, hemen bastu. Bai. Zikinten barra pixka zukaldea. Bai, baina, beldur pixka matu. Gero bakituko dugu. Eta ero, beldur gabe, nastu, eta irin pixka behar baduz ikusten duzu orain dike, itxatzi egiten dela irin pixka gehitu. Bueno, orduan hori bultzatu gara da, eta hemen dik animatu denei, La, hombre, egia da, ba, bizi bazara Donosti batean, eta lan egiten baduzu, ba, Gasteiz batean, ba, kotxean jumarko duzula, egia da. Baina aukera badauzkagu hemen inguruan, lantokia gertu badago, bizikletan gerturatzekoa. Ero bestela, garraio publikoa, eta ero bizikletan, nik hori egiten nuen. Bai, hori da. Trena hartu, nik oso goiz juten nintzen lanean, nik guaratzen, Hernanin bizi nintzenean, Oiartzunera juten nintzen, baina oso goiz zan lana, eta gau ez jutearen egiten nuen, aurrena tren hartzen duen Errenteriaraino, eta ero handik bizikleta juten nintzen. Eta lantokia geneukan, 3-4 kilometro da trenetik, momentu batean, hombre, egia da, euria egiten duenean, baina gaur egun saltze dituzte, txamarrak fenomeno daudenak, ez? Bai, arazo barik nik horietako badakat, momentu baten kendu jarri eta zara bustitzen. Eta gainean txik ez dute okupatzen, ezer, ez? Hori gainean boltza den eraman duzu? Bai, aldean eraman eta behar ez duzunean gordetzen da eta listo. Habe nola da, nau? Intermodalidad, aipatzen zenuela, hori gure erronketako bada. Horrela ere, batzutan arazo izaten da, zenbat garraiotan, trenetan da, mugatzen dutela. Bizikletako puro ere matera? Karo, adiez, Eusko Trenen da, erreza hau izaten da, Renfen baino. Eta kontu edago izan, lanera, kasi gehienek ordu berean duaz, oso pilatuta. Pilaketa handiak gauten dira, Suizan izan ginen, eta Suizan egia esan trenako sondo zeuskaten prestauta, zeukandean toki bat bizikletan dago, eta pila bat kabitzen zian, nik ez da izan bat, bueno, bizikletan zako eta eskien zako. Zeukatenan, goratzen naiz, atal bat, hori bizikleta gortatzen bat, eta beste bat, eskia gortatzeko baita. Eta biruitu zitzaian, eta hori bultzatzen dutenan, garraio publikoa gehien bat, asko, trenean jentea mugitzea, baina hortarako errestasunak bat. Errestasunak jarri bardia, bai. Egia da, tolesgarria diren bizikletekin errezagoa da, baina horrendik, esan bezala, falta da, horre pixkate guizean, maiztasun handiagokin eta bajartzea lekuak eta ez mugatzea. Bai, jakitea, ez? Jakitea. Ordu horietan, ez, dauden puntako ordu horie, bestai, guizeko 8 ero jende gehiago mugitzen dela trenean, jartzea holako, oste, bagoi bereziak izango zen, nire ez da izango zen hori alternatiba, ez da egit. Egun horreta, ordu horietako bagoi bat, ero? Ez dakit nola izango zen, Baina, nik ere, baina pentsatzia hortan eta zuk esan duzuna, bai, igual ezin duzu, kilometro aldetik eta kopuru handia edalako, baina, dago, garri publikoan bitartez, hori intermodalidadea, modu diferenteak iristeko behar dezun lekura, bizikleta. Intermodalidadea zer izango zen? Bueno, kombinazio hori ez, modu desberdinak garraia jatzeko. Bizikleta kombinatzea, igual autobuses, trenez, tarte baten, utzi aldezu hor aparkalekuan gero tren hartu, esan dakua, leku batzutan, igual bizikleta zezin da jun, edo, gaur egun, lehen eipatu dugu bizikleta elektrikoa, igual horren bidez zen liteke. Baina, esan bezala, bultzatzea aukerak, distentzia pixka luzea direnean ere, erabiltzeko. Eta gero, aparkalekuen aipatu duzuna. Hori be bai, hori ikusi genituen, guk Suitzan ikusi genituen, tren geltoki ondoan, aterpe batzuk bizikletak aukera usteko eta. Ez da gizemat, 100 bizikleta zeuden. Eta oso ondo jarrita, zeuden euken aterpean, gainea babesean zeuden bizikletak. Eta jendea ikusten zen, lan juten zela, gero mugitzeko herrian zehar ero bizikleta, ero angordetzen zuela. Eta, takit. Bueno, hori pixkanaka. Bai, Bultzaten marra, Bai, Donostien egun gutxi jarri dute ze autobus galtokian. Bai. Horre, lagatzeko, bizikleta lagatzeko, eta gero autobusa hartu behar bada lekun batea, eta haber hori denborakien sustatzen den. Bai, nik uste dut. Bueno, oitu inbar garela, eta nik ulertzen dut gauza askotarako, kotxia komodoa dela, baina agian ez.
Bai. Pentsatu behar dugu hiri barruan ez da bat ere, bueno, komodo. Bilatu behar dezu lekua aparkatzeko. Gero eta gehiago gara hirietan, bai. Mugimenduak eta ezea herrietatik eta gero eta jende gehiago bizi da. Bai. Orduan danak ateatzen motu kutxea, momentun baten, gaina, gelditzen zara semaforotan, ez da praktikoa. Irian bizitzeko, nik uste dut lan iteko ez du merezi. Kanpora juteko bai, horre lehen aipatu dugu, holandarrek egiten, noski eurek ere kotxea dakate, baina bai. Behar dute soilik, ba... Alako... Bai, bidai, desplazamendu luzeak egiteko. Bai, hori da, pentsatu behar da, kasu bakoitzean, zein den garraio... Ibe... Bai, momentu hortarako zein den, zein ekon pentsaten dizu, Hori da. Irietan ibiltzeko, gaina, bueno, zuk esan duzu, aparkatzeko erotzen ibili behar gara, gero, bueno, gaur egun aparkatzeko ordaindu egin behar dara, gaina, merkeagoa da, azkenean. Ez dakit, buruko min gutxiago, toki askotara bertaraino iristen gara bizikletarekin, ze bestatzuekin, ba, ezin zara gaur egun, peatonalak eta bide gehiago daude, eta kotxeak ezin zara gara bertaraino bertura. Bai. Bueno, ba, bizikletarekin hori aukera hori bat. Hori da, garbiago, osasungarriago, baitare... Hori da, hemen gabiltzako beti bultzatzen janin bardala osasuntzu eta ez da egizer, eta gero, ba, bueno, jan eta mulkin bardai burdia, eta bai. Bizitutan ibiltzen. Bai, inkluso, bera, koze barrua maldimazoaz, buen kide batzuk, elapien haidea neurtzen, bai. Bueno, pues, zen olako kutsadura eta airea nola dagoen kutsatuta, makina berezi batzukin. Bai. Eta hor dut, zera, neurketa horietan ikusten dute, kotxe barruan zaudela, bai, gehiago ari zaela igual jasaten, diot, barneratzen, aire zikindu hori, bizikletan joan da baino, eta bizikletan joan da. Kotxe barruan, bai. Bai, Orduan, zu galditzen zara trafikoatik eta horre delta zaudelako, bai. Eta zuretzako ere kalte garriago da, bizikletaz eurinatzen dihute baino, eta bizikletaz bide gorri batetik joatea baino. Orduan, claro, guretzak kaltegarri izan daiteke kotxen atik jutea, baina bai. Kotxe barruan geldituta zaude okerrago. Bai, zue, animatzen joan behar gara, bizikletan gaina, zeinek ez daki bizikletan ibiltzen? Norbait jaungo da, agian ez daki, na? Bueno, bai. Badaude, jakina, guain ematu oso zea, ba, gauza normala dela, baina gur, aritzen gara urte osan zehar, bueno, gu gehia zen herri hiri beste elkarte batzuk ere, bai. Zea, niari naiz Donostiaz, baina, zera, honako elkartetan egiten ditugu ikastaroa. Ikastaroa, gero? Bai. Elduentzako tarroa? Bueno, ez da berezik elduentzako, baina egia da, ba, gehienak eldua direla, igual beste garai baten, aukera zutela izan, da guen animatzen dira. Ba, asko dira emakumeak. Bai. Bere garaian, ba, esan bezala, ba, igual ez zuten beharrik, ez zuten aukerarik, eta guen animatzen dira, eta hori ondo dago. Bai. Eta bizikletak, bueno, bitartean nahi baduzu, hau, eskuekin juntez egiten pixkatu fua. Eskuekin desein, da hemen bota, hori da. Eta egia da bizikletak ez daukala misterio, da behin ibilita da beldurrak entzea, bai. ibili, ez dauka... Bai, baina bueno, hori beldurrak endu behar da, eta betzatzen bauzu, dala zerbait arriskutzua eror zaitezkelako, ba, behar da, bueno, ba, transizio aldi ba, norbaitek laguntzea, eta, bueno, pues, konfiantza hartzen jutia, bai. Eta gero, nekatzen basa eta aldapan bizi basaete, lehen esan duen aitziarrek, bateria duen bizikleta gaur egon, nik esautzen ditut, jende hai, ez dut esaten ja herri mailan ibiltzen, lehen zikloturistak izan direnak, eta ba, ja, helduak eta bereik esatzen zuen, Euskal Herrian azkenean maldak bat daude. Eta pena ez, ba, jo ezin lagunekin jun, ze aldapetan da gaizki pasatzen zutelako. Eta orain bizikleta elektrikoarekin, berriro aukera lagunekin ibiltzeko bizikletan, eta horiekin pedalak eman behar dira, ez pentsa dala motor bat bezala botoi bat eman da bera bakarri doala, ez. Hauekin pedalak eman barrik esu, baina errestu egiten du. Bai, hori da. Gure artean, ez honetan zuelik kalapien, ezea, olako txerrindulari elkartetan, olako eztabaidak izan dira, baina hori ez da benetako, bueno, bat izo, kontu purista hori. Bai, betikoa. Benetako bizikleta eta garbien eta, bueno, baina ikusi behar da. Horrekin hortzen badu jendea bizikletan ibiltzea? Hori da. Eta populazio sektore bat, ba, bueno, hori erabildezake edo zebez, orduan horren aurrean ikustet ba, postu garbia dela bizikleta elektrikoa. Bai. Eta gehien bat hori, jende, nik jende heldu asko ikusten nahi naiz, ni mendian ibiltzen ez gehien bizikletarekin, eta mendian ere hauekin ibiltzeko, ba, lehen esaten duten, ez dauka, lehen, eneukan olako gormak ero aldapak igotzeko aukerarik, eta honekin, ba, txikirritxakarra gainera kirola egiten duzu,
Ba, aukera daukat, bizikletan ibiltzeko, lagunekin berriro, ero naturakin gozatzeko, ero... Eta nik uste dut, alternatiba on bat izan aldala, eh? Piska gehiago botako jot, zei bai, dena. Inbergo, dena. Ja hemen neurriak eta dena pixatuta daukau. Erto. Zer, hemen jarri dut dena neurriak. Bo, hemen jarri dut, kasu, pixka bat errezeta azalduz, kipula eta azena hori ba, Juliana eran moztuta, xarratan, eta honek erregozten utzi ditugu pixkat. Eta ingo duguna da, oin, gehituko dizkiogu bertara espinakak, beste buelta aska batzuk emango dizkiogu, eta tofua. Utziko dugu gero tapa jarritan minutu bat, ondo erregozten. Ez dugu hemen bakizu, tofua beti, jendeak uste du gordinek horrela jan aldala, ez, tofua beti kozinatu din behar da. Baina lasai, gero hau labean jungo da. Eta labean egongo da, hoxe, 20 minutu ero beharko ditu gutxienez. Ez, 15 gutxienez, 20 minutuan seguru egin da dagoela. Eta orduan labean bukatuko zaigu. Baina beti tofua bakizue, kozinatu egin behar da. Eta hemen, espinakak ematen du dauzkegula pila bat, ba, 500 gramo besterik ez daude. Eta 500 gramo hauek geratuko dira momentu batean. Ezertan. Bueno, oine, iraian... zuek horre kalapien da antolatu duzu, ez? Bueno, kalapiek gauza asko antolatze ditu, ez? Urtean zehar da izate dituzu gauzak, ero ekintzak eta... Alegintzen gara. Batzuk kontatu horrela pixkate, ze egiten duzuen, ero... Oroan edo justu... Bai, oroan, holan. Oine, bueno, oin iraian izan ditu nor berze... izan dituzu egin dituzu ezarbai berezia, ja berregun garren urte urrena dara. Bai, bai. Baina aurrena goza intzit, holan pixkat oroar urte... Normalen egitezu, ja, gaina, zemat urte euskau, eta piku, ez? Bai, hori da, hori da. Ogeta uzgarren turrena guain gutzi izan zen. Bai, urtean, urte euskau, bai. Eta, bueno, pues izan dira hainbat ekintza. Inkluso ni egon aurretik, bueno, pues kalapien badira kidea pasatzen dienak, bai, eta proposatzen dituzte aktibitateak. Beti zuertatu edo egin izan dienak, bestea beste lehen aipatu ditute bizikletan ibiltzeko ikastaro horiek, eta dakitenei baita ere, bueno, ba, konfiantza hartzeko beste ikastaroak, GPS eta horrelako... Aira, pues, nola bai, karo, bai. Karo, ze jende asko kiria erosten du olako aparatat, eta usten du ja horrek esaten dizu dela dana. Bai, eta, bueno, pues, mapak eta jakiteko lekuta juteko, eta... Gero, ba, udalakin batera, bizitruk urtero ere egiten dugu, bueno, azkeneko urtetan oski. Bizikleta, ba, erdi astuta igual norbait edakatzean, ez diora bilera moten da, bueno, ba, trukatzeko, bigarren eskuko bizikleta horiek, ba, bueno, ba, salmentan, beste batzuk erosi, eta ba, bide bat, ba, traste gizaz gelditzeko etzian. Bai, hori da egia da, pena da, ze jende asko gaiak, ba, ez dakit, gero denbora, ati, gero, ez dakit, hor usten dituzte eta pena da, bai. Bizikletako lan eukitea. Bai, bai. Gero konponketa, bai, mekanika, oinarrizko mekanika kastoro horiek. Zeren karo, bizikleta zibiltzea, ba, bueno, ba, batzutan tokatzen zaigu, ba, zulatzen dela, gurpila. Bai, hori da ohikoena, eh? Bai, bai. Orduan, badira gauza, esan dezagu, ja, komplikatuak, baina kotxe edo beste ibelgailuekin gertatzen bezala, tailerra eman behar duzula, ba, bai. Tekniko edo, bueno, komplikatu dielako, bai, baina... Bai, pedalierra puskatu duzula ero, hori ja, eramanin barruzak. Bai, hori da. Bai, bestela, oinarrizkoak. Oinarrizkoak. Katea aldatzea. Bai. Katea aldatzea, egia esan, ni ematen du, ez da, entzuten zuta, katea eta bai, puskatzen denean, ba, txorra da, dago gaiu bat olen bereziala katea aldatzeko, eta erasa da, eh? Bai. Nik azkenan, nik berria, bueno, nik jarri nion, eh? Orduan, tokala misterio handirik. Jota jartzea hortan. Bai, jartzea. Bai, bai, bai. Orduan hori egiten dugu. Bai. Eta, bueno, ba, horiek esan dezagun die beti egiten ditugun ba, ikastara. Ote gero puntualki, ba, izaten dira bestein bat proiektu. Dugu, sosko garrito. Bai. Aha. Hoien artean, bueno, aurten iraian inditu zuenak, eh? Aurten izan da... Iraian egin genitun, bai, zera, hazi ginean, oraindik ez dugu bukatu, bai. Bi zinema. Bai. Bizikletan inguruko
pelikulak eta egiteko. Beste elkarte batzukin batera, ba, ziklo bat izan genuen Donostia Kulturakin, Ernest Juken. Bai. Gaur dakagu, beira, zineklube, Kresala zineklubakin, bai. Dakagu pelikula bat zazpiter ditan, troban izango dana, orduan, bai. Beira, gombidatu da zaudetan. Eta zuek denak, gerturatu Donostira, eta ze izango da, bizikletan inguruan dena? O... Bai, izango dugu horre zineklube, bueno, eurek beti izate dute, kasuntan gure gaia eramaten dute pantaileta, eta orduan, ikusi berdana, ikusi aldana, da Bienvenidos a Belleville, luze metraia, bai, pelikula oso polita, animaziokoa, eta labur metrai bat, Hombre Elektriko, bai, eta hau da Rueda festivaletik datorkigun, ba, labur metrai oso oso polita baitaren. Bueno, ba, gonbidapena badaukazue, gerturatu zaitezte, eta holako guraldiarekin, ba, zineman, ezo, ondo egoten da. Krispeta batzu jaten, ero zerbait osasuntxua jaten. Krispetak ez? Ah, Alberto, kao. Hemen zine aditu Alberto da, eta esaten du, zineman krispetak ez direla, jambe. Ni krispeta gabe zineman... Bale, honi, botako iotoin, itzaldu ingo dut, eta hemen dauzkat belarrak, probentzalerako belarrak, ero zuek gogoko ditu zuen belar batzuk, eh? Botako iziot, bildur gabe hiru lau goiaraka da. Desente. Bai, zaporia... Onda moteko. Potentia izateko. Segia esan, a ver, tofuak ez dauka zapore gehiagin. Tofuak pixkan neutroa da. Eta honekin... Bai, bai. Belar... Bai, usain du behar. Bai, bai. Belar zaporia erraman diogu. Ni gustatzen ezki belarrak, eh? Baina beti esaten duguna. Etxean gustoko gaina egin. Gusta, ez da bat ezkizu belarrak gustatzen? Ez bota. Gutxi gustat... Ba, gutxi... Asidan bota gutxi... Eta gero urrengun, ba, ez dauka zapore gehiago, ba. Geixio botako dio. Ze geixo botatzeak soluzioa dauka. Ja asko botatzen badioz hasieratik, horrek ez dauka inungo soluziorik. Bale, ba, oin inbar duguna, ja, hor dako tarta oinarri bat, horre, eskuit, hori da. Eta oin izango dela, bakarrik, labia, esan bezala, 220 gradutan daukat, eta oin, hau, lusatu, hemen daukat, arrabola. Arrabola ez da bakarrik txirrendula ditzen, hori, Xabier Usabiak, rodilloa, ez da, nolaren txirrendula, arrabola ditzen dio. Ah, bera. Ba, arrabola, rodilloa, arrabola, txirrindularitzarekin lotuta dago baita. Ba, hemen daukazu, arrabola erabiliko du, lusatzeko, eta, ez dakik gutxi gora era, zentimetro bateko lodieran ero, etxean ogi irin integralik ero espaldin baukazu, betiko irina erabili, eh? Baina, bueno, nik animatzen zaituztet, ba, irin integralak eta erabiltzera, eta, lusasuna, nik uste dut, azkenean jaten duguna gara, bai. Eta... Zain duen bargan. Zain duen bargan, hori da. Eta bizikletan ibili. Animatu bizikletan eta ez bakarrik udaran, eh? Ni urte guztian ibiltu... Neguan lokaztuta juten naizela bat etxera, baina... Gozatzen dut bila. Bueno, baina iritik edo horritik segurazko lokaztuta ez da, baina ez da... Nik iritik ibiltzeko, Durangotik ibiltzeko daukat, olako zuk esan duzu galen, plegatzen diren horietako bai. Bat. Atzean daukat umearen sigita jarrita. Eta... Hau, kau, guk arazo bat dukau. Nire semia anatzean esertzen duzu eta eroztu handi jaitsi nahi. Ah, gustatzen zaio bizikletan ibiltzea, bueno, ibiltzea bai, atzean doa. Eserita jutea, ez? Eserita jutea hori da, baina ba, oso gustora juten da. Umeak, egia esan gozatu egiten dute, eh? Eta, ba, azkenean, batetik bestera mugitzeko mudu oso azkarra da. Eta edo zintokitan utzea duzula. Hori bai, eta zuk ikarri duzu hor pixkat, ez, kandau bat, eta, bueno, ba, kontutan izan barko duke, ba, kandau erabiltzea, eta holako gauzak, ez? Bai, bai. Zoritza errez, ba, gaur egun hori indi, ba, jendea badago, ba, lapurtzen dituenak. Bai, bai, bai. Eta kandau hori ekarri duena, gainera, bueno, oin berrietakoak holan eta dituzte, bai. Eta oso ondo daude. Bai, bai. Horrekin lapurtzeko hori lapurtu bai, artikulatua, bai, bai. Nik egia esan gaur beste batzuk ditutu, baina hori da, zera, segurenetakoa. Bai. Eta horrekin gehiago entrenatuko zu, ez, pisatzen du? Pixatzen du pixa bat, oi? Bai, karo, hori da... Hori daukate kontran, ez, pixka, pixua? Bai, hori dago pentsauta, ba, hori, ba, lekupetatik bestea juteko, eta baino berez, zea, kuadroan eramaten dezu, eta listo. Zu, kirola egiteko erabiltzen duzen bizikleta, ba, baulatzen dut, pixu gutxia, hori izaten dezu, eta hori traste bada, baina bestela, irian, eta lotu behar dezula non bait, behar eskua. Ni gustatu. A ber, ez da bakarrik hemen... Ez dakit zeinek esaten ziten kirol nazioa, ez, ba, zuaz Herbereta eta supuestamente mundu guztia dakala bat, bueno, bat azbesteko ez dakit bat koma piko bizikleta da, oza, bi, kasi bizikleta, eta Lapurtu ite duten berdin.
Orduan, esan dezagun, dala objektu bat nahiko errez, konparatuta demagun igual kotxe batekin. Eta gero gehien bat, errezala saltzeko, epigarren errezala saltzeko, bai, bai. Orduan, claro, kasu batzutan, ba, erreztuko luke, registrauta edukitzea, zene, claro, kotxiak, kotxeak lapurtu daudenak eta ba, modu bat hori ezetatzeko da, matrikula dakate eta bestelako claro. Registro zenbakia. Claro, bizikleta, espadago inon registrauta, bada, pues, no, lapikoa lapurtuko balizute bezala, zinduzo esan hau dala zurea. Eta gero, bueno, eta prezioarena, gaur egun bizikleta merke askoa dauzkagu, bai, oso ondo daudenak. Bai, bai. Estizu dut esaten, gero, kompetizioan ibiltzeko, baina herrian batetik bestera ibiltzeko, bai, bai, aldenik eta simplena, merke bat. Merke bat, hori, kanbioa, gaina dana euskazu jakorron kanbioekin, aldapagola da bola eta kaldatu iten zu kanbio, eta gero, gustatzen zaizula eta ikusten ibiltzen zela, bai, ba, elektrikora pasaltzara, ero ez, baina bestela, bizikletana gozada. Eta registroan gaur egun, bueno, daukate danak zenbaki bat daukate bizikleta guztiak. Hori gaina, seguru aitea bat daukazu, bizikletakin. Bai, dara. Bueno, gure kasun gaina kalapieko kide guztik ba dagoko eta txiki bat, eta itxan erabiltzen dugu hortako. Ardura zibileko aseguru hori egiteko. Eta registratu, ba, bueno, pues, udalean egiten den tramitetxo bada, eta, bueno, pues... Nik uste dut merezidu. Merezidu, bai, bai. Bale, oinarria, irekita, eta oin, barrukoa, dena, jarriko dugu. Jose Txurauna. Eta, bueno, ikusi duzue. Bai, errez, errez. Umei emateko eta barazkiak emateko nik uste dutala modu errazagoa. Trampatxo bat. Trampatxiki bat, hori da, zuk. Iarak usten dizu, ba, tarta bat jango du, eta ez da, eta zer dauzka? Bueno, ba, barazki batzu dauzka, baina gero, eta hau zer da, hau, gazta pixka sartu dut, eta... Ni umea dauzet, da, badak. Bueno, sorionez, nereak ondo jaten dute, eta ez dut olako burrukarekin egin behar esate. Eta, bueno, eta ohitura, ja nik uste dut, txikitatik ohitu dira olako danetik jaten, gure txean, eta horrek asko errezten du. Ondo. Bai, nik uste dute, jende asko egiten duena da, nahi dute, umei ikastolan erakustea jaten. Eta umei erakutzi behar digu etxean jaten, danetik. Bai, mira, berdin gertatzen da bizikletakien. Osa, erakutzi etxean, bueno, saletasun hori, aukera dagoela, norbera juten baldin bada lanera bizikletaz, eta uzten badio bere seme alabari, bai, adin bat dakanean bizikletaz bera bakarri juten, beste herri batutan, Europako erdialdean gertatzen bezala, ba, bueno, pues, etzean ikasten da baita ere. Bai. Nik alabarekin, claro, ni juten naiz, ahondia poliki biltzen da bizikletan. Eta urten udaran, igerilekura juten ginenean, kanpoko igerilekuak gure txetik Durangon daude, 2-3 kilometrotara. Bola, bizikletan askotan. Eta aspertu egiten da, zen bere anaia oso motel juten da. Orduan, esaten dira, araitz, badakizu bidea, bide gorrietatik, gainea badaude gaur egun, ba, zuk esan duzula, sorionez, ba, Durangon ere, nahiko, bueno, ondo dago bide gorrien kontua, eta toki guztietan mugitzeko aukera dago. Eta bera, venga, esaten, jun arantza, bilatu guri toki bat gero bizikleta jartzeko, eta bere lana jartzen dizkiot, eta joten da bera bakarrik. Oh, bira, ze ondo. Eta ez dauka egin. Bai, bira, guk egiten ditugun beste gauzen artean, baita igual joten gara bileretara, kongresuta, eta aurten baneri tokatu zait, barberetan zegoen kongresu, bizikleta ingoi kongresu batea jutea, eta arduan ikusten genitu nor, aur txiki-txikia juten zila bakarrik, horre eskolara, eta ez dakio zein bidea ematen duen zen. Igual ikusten zen gurasua, eta txiki-txikia bazin, baloako kargo modukoak, edo bestelako aurkitzuak, eta egin beharrean hemen ikusten dugun asko gauza askotan kotxeraino eskola atean eta bigarren eta batzutan hirugarren lerroa ere. Hori behitugu orain Abadiñoko ikastolan sartu du eskolan sartu du aurra eta han badaukate jarrita ba Abadiñotik auzo txikia dira ingurukoak asko, ba bizikletan, patinetetan da oinez etortzeko aurrak ikastola taldeka joteko. Orduan dauzkate gunea non geratu. Eta neoten dira itxoten, da etortzen da talde txot, eta beha, bereien juten dira. Eta hori ari dira bultzatzen, eta gustatu zait ide. Bai, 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 hori ide jona da. Eta beste herri batzutan hori teute. Gure kide batzuk, bueno, kalapie dago, konbizi izeneko koordinatzaile, estatu mailako txirrindulari elkarteetan. Eta, bueno, beste kide batzuk hain zuzen egiten duten dena dira, kanpainak, hori bultzatzeko. Ba, posible dalako.
ematen dien argudia batzutan kontra da, ja, baina insegurua da. Claro, insegurua da, danak kotxe juten dielako bertaraino, eta horre egiten du inseguru. Kotxe gatera behar ditu, errepidetan. Beintzat iritik, ez dut esaten lehen, aipatu dugu, ba, distantzia luzetako, bai, baina erdian, eta karo, eskolen aurrean da batzutan sortzen dien, bueno, ba, pilak eta... Eta beldurra ematen du, eh? Ze hor, askondan nik ikusi izan dut, jende atzeraka doala eta ume txiki bat ez duzu ikusten izpilutik. Bai. Eta, ostra, batzutan, bai, bilurra hor respetua bintzat, bai. Bai, horretik, ziklo bada, pentsatu behar dugu. Seguru juteko gure aurrek egin behar dute, bueno, guk egin behar dugu, ba, ez jarri horren beste kotxe horra aurrean, eta horre lasaituko apiskat trafik. Txerri tomatea gainetik, eta baina hemen dauzkat, hori, hasia, pixka danetik, dago, sesamo hasiak, kalabazanak, kiloreanak, holako mix bat prestatut, gero linuanak ere bai, gainetik botako izkiotolan, ba, nutrizionalki ere ondu ingo du gure platerra hau, bildur gabe, bota baita. Oin bazkaldu berria gailako, baina bestela jango nuke... Nik ez dauka problemari jatiko edo zein dut. Bazkaldu eta gero ere, jentia gazetu, baina nun sartzen dezuzu. Nun, ba, bizikleta mugitzen, egonero mugituta, mugitu inberda. Eta gero, hemen izkinak ez dizkio kenduko. Barrura, venga, horrela, tapatu horrela eta... Hau, izango da, estilo Ibizenko esaten dena. Holako, horrela utziko. Oliba olio txorrota botako dio gainetik, eta esan dakoa, labea 220 gradutan daukat, 15 minutu gutxienek bai, eta gero jungo gara begiratzen, bai 15 minutu beharko ditu honek, bakizu, temperatura goitik eta betik, eta inda dagoenean, dastatzera. Listo, ingo ditu gana doin, urrengo errezetako osaiak hemen prestatuko ditu, hau egiten den bitartean, eta ero jarretuko. Azkenean, pixkat lodi luzatu duan eze orea, 20 minutu utzi dugu. Baina, bueno, hori zuek ikusiko duzu, eh? Junbe giratzen, eta... Txura... Ezin abea, eh? Brutal. Gira, ze... Eta ikuste duzu hemen niko lodi egin dut. Hau, onain, biguna dago, utzi marra pixkat epeltzen. Eta guk ingo duguna da, bien bitartean, gure gaurko bigarren tarta ingo du.